Orain, sailkapen teknikoari buruz hitz egingo dugu. Sailkapen honetan, soinua sortzeko era eta musika tresna eraikitako materiala kontuan hartzen da. Sailkapen teknikoan 5 familia desberdintzen dira. Kordofonoak, aerofonoak, membranofonoak, idiofonoak eta elektrofonoak. Kordofonoak, hau da, harizkoak. Hauen barruan 3 azpifamilia desberdintzen dira. Igurtzitako haria, hau da, biolina, biola, biolontxeloa eta kontrabasua. Adibidez, pultsatutako haria, arpa eta gitarra, eta kolpekatutako haria, piano eta klabikordioaren kasua. Bueno, adibide gehiago badaude, baina hauek dira aipagarrienak. Gero datozkigu aerofonoak. Edo haizezkoak. Hauen barruan zuzeneko putzekoak daude, saxofoia, trompeta edo txirula bezala, eta mekanikoki putzekoak, akordeoia edo organoa. Gehiago ere, kasu honetan badaude, baina hauek dira aipagarrienak. Membranofonoak. Hau da, membrana edo adabakia dutenak. Adabaki honek soinua sortzen du. Hemen 3 azpifamilia desberdintzen dira. Kolpekatutako adabakia, timbalak eta danborren kasua, gero igurtzitako adabakia, zanbonba bezala, eta putz egiteko adabakia mirlitonaren kasua. Gero, talderik zenbatzuena daukagu, eta dira idiofonoak, bai? Hau da, musika tresna berak soinua sortzen duena da, modu desberdinez. Igurtziz, hementxe ditugu ontzi musikalak, kolpekatuz, kasu honetan desberdintzen dira, kolpekatuen barruan daude afinazio zehatzakoak eta afinazio zehatzu gabekoak, hementxe daude xilofonoa eta marimba, adibidez, eta bigarrenean adibidez gonja. Txinatarkutxa edo triangelua bezala. Gero ere talkakoak daude. Talkakoak, hau da, bata bestearen kontra kolpekatuz lortzen da soinua, adibidez klabeak, kriskitinak edo txindatak. Kraskatzekoetan, adibidez, guiroa aurkitzen da. Eta gero, azkenik, astintzekoak. Astintzekoak, astinduz lortzen da soinua, maraken kasua bezala. Eta bukatzeko, badaukagu hemen beste talde bat. Elektrofonoak. Elektrofonoak argindarra behar du soinua sortzeko, ezta? 2 mota daude, hauen barruan, elektromekanikoak, hau da, kasu honetan, gitarra elektrikoa, 2 zati edo 2 atal ditu. Bai? Adibidez, ariak, soinua, hau da, parte mekanikoa, ariak, ezta? Soinua sortzen dute, eta gero elektronikoki, argindarrarekin, ekoizten da soinu hori, eta areagozten da. Gero, badaukagun elektronikoak, eta hauek ez daukate parte mekanikoa edo parte akustikoa. Argindarrak sortzen du soinua hasieratik bukaeraino. Eta honekin bukatzen dugu gure sailkapen teknikoa.